Pues nada, egunon a todos y a todas, gracias por venir. El motivo por el cual os hemos citado aquí a esta rueda de prensa es para daros a conocer el Charanga Eguna, la primera edición. Y bueno, sí que es verdad que desde el año pasado ya nos rondaba en la cabeza el poder hacer una concentración de charangas en el municipio, pues como se hace en muchos a nivel nacional. Y bueno, más que nada por poner en valor lo que es esta formación musical, que la tenemos presentes en todas las fiestas y en todos los eventos festivos que hacemos en todos los pueblos, vamos a decir. Y bueno, creemos que sería muy buena idea el tener un día específico para ponerles en valor y disfrutar de ellas solo para estar con vosotros y apoyándoos dicha formación en nuestro municipio, ¿no? Entonces nos pusimos manos a la obra, nos pusimos en contacto con la Charanga Oenchindeo pues para que nos ayudara a hacer este día. Y bueno, daba la casualidad de que este año también hacen 10 años como formación, pues nos vino para el pelo el poder realizar este día y con ellos como colaboradores, ¿no? Entonces, hay que decir que este día se va a hacer el 17 de mayo, va a haber actividades durante todo el día. Ahora ellos os darán a conocer el programa que hemos presentado. La idea es bueno, que si sale bien, que estoy seguro que saldrá bien, poder realizarla anualmente. Y bueno, si Oenchindeo y nosotros pues llegamos a un acuerdo y estamos en ello de poder colaborar ambas instituciones, pues para que se haga un convenio de colaboración con ellos y que año a año pues puedan organizar ellos su charanga alguna, ¿verdad? Entonces, este año el presupuesto de la actividad van a ser 8.000 euros. Va a haber cinco charangas y un grupo de chistularis que darán comienzo a la jornada, ¿vale? Entonces, ahora os dejo con ellos, que son integrantes de la charanga Oenchindeo, y os van a explicar el programa que hemos preparado. Vale, entonces, como queráis. Bueno, como esan duen bezala, euskera da zondo... Bai, Esan duen bezala, oentxein dut txaranga, 10 urte betetze ditunez ere, oso ondo etorri zitzaigun txaranga guna hau ospatu alizatea. Eta, programa hasikoa lasarteko txistulariekin batera diana bat jotzen herrian zehar. Gero, aurrak ere txaranga mundura gerturatu alizateko, umentzako instrumentu sorkuntza daier txiki bat eskainiko dugu Okendo plazan, printzipioz. Eta gero 12tan pentsatuta dago, oaintxin duen 10 urte horrena ospatzeko, emanaldi txiki bat, elkarrizketa txiki bat, eta pixka bat, oaintxin duen historia pixka bat azaltzea. Gero horren ondoren lehenengo txaranga ateako da kaletanetik, Jose Lantxos txaranga, lasarten askotan atea dira, baina, nahiko ezaguna dian txaranga bat. Eta horren ondoren herri bazkari bat prestatu dugu Okendo plazan, pixka bat girotzeko. Horren ondoren oaintxin deu txaranga aterako da. Oaintxin deu txarangak rekorrido txiki bat egingo du hasieran Okendo plazan, bazkariaren ondoren girotzen, eta gero Zumaburu aldera mugituko da. Eta gero Zumaburun, Arranopola herriko txaranga berriak debutatuko du, estrenaldia egingo du, eta hortikan estrenaldi horrekin Lasartetik zehar mugituko da txaranga, Jaizkibelaino, eta bertan Iruñatik datorren Mutil Gazteak txaranga jarraituko du, 8 aldera. Eta Mutil Gazteak pixka bat Lasartetik, Jaizkibel sasoeta inguruatik jetxiko da berriro Okendo plazara, eta Okendo plazan azkeneko txaranga aterako da gauko 12 arte, kalean txaranga. Eta hola, hainbat txaranga zuen eukiko ditugu, horien artean Lasarteko 2 txarangak, oaintxin dugu, eta Arranopola berria dela, eta egun hortan estrenatuko da. Gutxo gara era programa hori da, azkenen oaintxin dugu 10 urte joalako herriko hainbat gauzetan, eta Arranopola txarangan ere oaintxin dugu badaka bigarren helburu bat, herri alaitzeaz aparte, dela herriko proiektu musikalei bultzada bat ematea, babes bat ematea, eta horren adibide da Arranopola, hasieran bai babes legal eta laguntza hori ematen ari
digute, eta gero horren beste adibidat izan zen elektropotxotxa hasieran ere, oaintxein dugu laguntza zaziziana, eta oain, bueno, ezaguna dira eta behaien bidea egiten ari dira. Eta, bueno, ontaz aparte ere urrengo astean Lasarteko ikastola ezberdinetan aurrekin tailerrak egiteko asmoa dago, ja ikastorekin hitz eginda dago, eta bertan, pixkat, aurrak eta gazteak txaranga mundura erakarri nahi ditugu, helburu honekin, ez, pixkat txarangan kultura, txarangaren sentimendua pixkat Lasarten gehiago piztea eta bultzatzea. Listo. Bai. Bueno, por mi parte quería felicitar a la Charanga Oenchindeo por su 10º aniversario, que nos siga animando todas las fiestas y eventos que hagamos en el pueblo, que son muchas, y estáis presentes en nuestro municipio, vamos, todos los días, y sobre todo animar a la ciudadanía para que ese día participemos todos en la fiesta de las charangas y que apoyemos a esta formación musical que tanta alegría nos da en muchos momentos de nuestra vida, ¿no? Y por mi parte, pues no tengo nada que decir. Bueno, es verdad que si, como siempre, estamos en Euskadi, si el tiempo lo permite, lo haremos todo en la calle. Y si no, bueno, pues el plan B, el tema de la conferencia, el taller y demás, bueno, pues lo haríamos aquí en Mercero, en la sala Mercero. Eta gero herri bazkaria Loioaren frontoiera muituko zen. Eso es. Azkenen hemen euria egiteko arriskua beti dago eta beti auki bat da plan. Se hará lo que se pueda, luego la salida de las Characas, si el tiempo lo permite, ¿vale? Entiendo que es como una especie de postas, o sea, la primera charanga va hacia... Bai, o sea, aurrekoa eta da... Bai, lehenengo txaranga bat ez izangoa poteoa girotzeko. Orduan izangoa jalgi Bonetxea Ilardi Trumoi atletikan. Eta gero bai, osea, berez bai ideia da kurrizea herriko puntu esoreinak. Horregatik lehenengo txaranga izango da poteoan herrialdean, gero Oaintxendego Kalosten Okendo eta Zumaburu aldean muituko da. Zumaburu aldera eta Zumaburu aldean estrenalia izango Arranopolak. Gero zentroa hurbilduko alkale nagusitik eta Landerrek esan bezala mutil gazteak sasoetan, jitsiko ala gero eta azkenekoan nola gaueko aldean izangoan afalduta edo, izangoa zentroan jendia da tokitan. Hori da, azkenen pixkat ez dena zentratzeko betiko Okendo plaza eta inguru honetan, baizik eta Lotuko hartuko dutela bat besteekin. Hori da, bai. Hori da, bai. Bai, bat abukatzeakoan beste. Lautatik 12-tara, bai. Lautatik 12-tara izango da lekuko hartu eta txarangak Lasarteko jaretatik. Eta bazkarirako zegit txartela non... Bai, bazkarirako txartela jarriko ditugu, pentsatuta dago 240 bat pertsona, eta, bueno, menua nahi badezu ere izango txerrikia, arrai pastela, paella eta gero postrea, eta txartela betiko tabernetan, edo bestela betiko tabernetan, edo bestela txarangako edo zein ezautze bazuet behar idatzi eta segurukiko itura. Prezio gara gizuen? 15 euro. Eta nun esan zuen? Nun jarriko dira esan gai? Betiko tabernetan, bai. Listo? Bale, Arranopola hori daukate ulertua gazte txaranga bat dela. Bai, azkenen ideia sortu zen Oaintxindeutik. Landerrek esan bezala helburu bat delako Lasarteko proiektu musikalak eta kulturalak babestea. Baina bai antzeman zala pixkat errelego bat eman behar zala Lasarteko txarangari. Zen Oaintxindeo orokorren adina nahiko heldua da. Orduan baizola intentzio hoi, eta ikusita herrian bat zeudela musikariak gazteak bai txaranga bat osatzeko, proiektua hasi izan. Gehienak, ia Lasartekoak geha, baina bai daukagu inguruko jendia. Donostialdekoa edo Andoain edo olakoak. Eta, naiz eta Oaintxindeoren babes osoa eduki, eta egia esan oso eskertuta daude. Proiektua helburu batzutan pixka desberdina izango da. Eta, aipatzeagatik pixkat formazio aldetik edo, helburu pixka desberdina dazkagu. Azkenen gu gaitortzeu eta Oaintxindeokin duen lana herrian oso ona izan dela eta oso handia, zeren
batez ere txaranga kultura berpiztu duela, lasarten bat zehola Utxune bat. utxune nahiko handia, eta bain txindeu 10 urte hauetan hoi bete indu, eta horrek guri balio izan diogu gure proiektua aurrera emateko eta beste pauso bat emateko. Hori da, azkenen, ezberdintasun batzu daude, baina azkenen oaintxe dugu dakan gauza berenetako bat, txaranga munduan sartu nahi duen edo zenentzako txaranga iriki bada, mundu guztia onartzen du, beti egon da gogo hori ez, etorri nahi badezu beti dituzu bateak irikita, eta horrek asko laguntzen du hasteko eta jendea animatzeko, eta alde hortatik oaintxe dugu lan handia egin du jende berria gerturatzen mundu ontara. Azkenen, hamarkada hontan zehar, ia 100 pertsona bai pasadiala taldetikan. Jende asko pasa da, badago jendea oraindik hasieratik gelditzen dana, Iñaki, adibidez, Iñaki Izquierdo, gaur ezin izan dula etorri, baina bera da etako bat, gero ere, pixka bat oroitu nahi ditugu bai Juan Luis duela gutxi joan dela eta Imanol Jimenez hasieratik egon zaian. Eta alde hortatik oaintxin dugu beti uki du ez, pentsa modu hori ez, ongi etorri adala mundu guztia, helburua beti izan da herria alaitzea herritarretatik, dena herriarentzat, beti egon da gogo hori ez, herriko elkarteak bultzatzeko, herriko elkartei laguntzeko musikaren bidez, herria alaituz, eta gero ere oaintxin duen aldetik eskertu nahi da, bertan jo duten musikari guztiak, nota bakoitzak egin du gaur egun dana oaintxin dugu, gaur egun gehan partitura eta gaur egun gehan kanta. Orduan, oaintxin dugu, huek badak gauza hori ez, ongi etorria, mundu guztiaren zatirikia eta beti bultzatuko dugu, jendea gonbidatzen dugu, parte hartu nahi duna beti edukiko dugu ate irikita, eta hori da, oaintxin dugu dakan beste gauza berezitako bat ez, eta xarma hori ez, mundu guztia ongi etorria eta dena herriarentzako dela. Zenbat gazte txaranga horretan zenbat zaudete orain? Oaintxe bertan fijo bezala 11 lagun geha. Zen, agiez desberdintasun bat hori da, ulertze dugula txarangak izan behar dula, egon behar dela bereiztuta ahotsetan. Azken, perkusioan 3 gaude, gero 2 tromboi, 3 trompeta, 2 saxo eta helikoia dela, tuba bajoa handia. Eta gero dazkau inguruko jendia bai prest daudenak laguntzeko eta norbait faltatzen baldin bada, behaiek etortzeko bai. Horatu zuen izanak? Lander Jimenez Eta Gaizka Etxeberria. Jimenez jotakin? Jotakin, bai. Eta? Gaizka Etxeberria. Ezakit, txaranga munduan emakumeak gutxi zakit hori ere animatzen, hasi da... Bai, oaintxin dugu eta bai arrenokola, oaintxin duguek, bai, urtean, 10 urte hauetan zer bai pasadiala emakumeak, egia da askoz gutxigo, kantidadean. Baina beti, hori gaina izan da, konbertsazio bat askotan eukiana ez. Nola erakartzen duzu dibertsidade hori egoteaz, azkenen beti egon datea irikita, baina zaila da azkenen olako mundu baten, beti egon da ezberdintasun hori eta bultzatu behar da eta beti gonbidatuko dugu mundu guztia, esan duten bezala. Oso hortan irikia geha beti emakumeak, bai gizonak denak, ongi etorria dira eta egia da hortan bai egon dela asko ikusten dugu zerbait ez. Zorte honez bai pasa diala, horren nahi bat Maitan Errebe, justo ere Arranopolan dagoela, baina bai, pasa dira emakumea, baina egia da proportzioan askoz gutxiago. Gonbidatua dira ere bai, oaintxin duguen parte hartzea, eta Arranopola nahi bat duzuk esan. Bai, Arranopolan oaintxe bertan Maitane dago, hasiera batean bai egoteko zan beste saxo bat, nahia, baina azkenen ezin izan du etorri. Izan du, eta oaintxe bertan bai egiala beste neska batekin hitz egiten, bombardinoa jotze gulat, baina nahiko zaila du bai zen, bombardinoak txaranga munduan nahiko solicitatua daude. Baina bai, gure aldetikan bai edonor eta ongi etorri dezen hori da. ¿Listo? Venga. Pues nada, muchas gracias por venir. ¿Vale? Bai, asko. Venga.